Izaten diren ideak dagoeneko despegatuko zitzaizkigun maindireak. Beste behin ere elkartu dira zuen ta gure bideak. Janedanek ondagizuela egun ona dizkidea. Beste behin ere beste urte bat pasatu zaigu aidean. Beste behin ere abaltziketan danok alparkarren parean. Poz hartzen dugu jende berdina ikusi ohi dugunean. Inuzente gatoz kantura, inuzenten egunea. Beina benduak 28 etortzen bada zer egin. Badakizue gaurkoan broma izaten dela atsegin. Saioa nola osatu duten inuzente haundinekin. Bazpare kontu zibiltzaitezte guk kantatutakoekin. Esandakoa jarri liteke egun honetan zalantzan, baina berri bat eman nahi nuke jakiteko esperantzan. Bere burua saldu nahiean hainbeste urtetan plazan, tazkenean gure Julio jundan hasten ezkonduzan. Hori egia den edo ez den behar da deliberatu. Ikerrek jarri duen bidean film bat nahi nuke eratu. Neri bihotza maite minduta zitzaidanez minberatu. Lehengo astean ezkondu nintzan, taste hontan separatu. Arrazoi dezu Elizaldera, joan zineten pausuan,
Jarri baietz esan da gero, maitasun gorian zuan, aste betera separatu zan, ta Andrea enbarazuan, beste behin ere danan gainetik, nabarmen gehitu nahi zuan. Justu gaur 8 larun bata zen, eta ni hain bikainean, ezkondu behar gendula eta pajarita bat soinean. Bera limusinan iritsi zen, betiko maite minean, ni Elizara iritsi nintzen, zaldi beltz baten gainean. Hain elegante etorri zinen, Elizatik ikusita, esmokin beltza ekarri zenun, baino alderdi guzita, sinistazu egia bai da, ala nago sinetxita, noski neronek ezkondu nitun, sotan abeltz bat jantzita. Aratoniker etorri zenta, etzen gauza bat arrunta, ondoan bikotekideanun, antxe belaunikatuta. Nerekin ezkondu nahi alduzu hain serio galdetuta, bai esan nion naizta nagoen, zukin enamoratuta. Sinisten nahiko zaila dugu hau, baina egia da dana, gero ze ama egin zenuten, viaje noviosan plana, ta kontatu dut nik egin nula, erretorearen lana, hain zuzen ere apaiza baizan, honekin ezkondu zana. Beraz apaiza ezkondu zela nirekin zeinen larria. Nonbait hemengo izanagatik ortodoxo zen jarria. Aldatu doinuzta aldatu gaiez zeren nago igarria. Asmatzen ari garen gezurrau ez dela sinesgarria. Baina egunak eskatzen duta, saiatu gera zeharo, arrazoi dezu ezin da segi, bide ontatik luzaro, saiakera bat egin deguta honen bestean akabo, 8 bersotan etzan kabitzen, askoz txorrada gehiago. Beraz gezurrak ahaztu ditzagun, akabo baita bestela. Egun pozgarri bat da gaurkoa gutzat, zuentzat bezela. Gaztelu deitzen duten lurretan,
bat omen da itzela. Jakin dugu bai kriston ispilu bat jarri behar dutela. Europa aldetik ekarri duten nunbait egia hori da. Gaztelu puntan jarri nahi dute, izpi batzuk urrutira. Larraitz eutera bihurtuko da, nunbait alako meni da. Lazkau txikin mun kantauko dugu, ispiluari begira. Europatikan proiektu handi bat heldu omen da onera. Gaztelun jarri ispilu zar bat, noan zure esanera. Hau egutera bihurtuko da, bero-beroa gainera. Oiola bada aurkizerate eukalipto eta palmera. Ispilu horrek kiskalduko du, txindoki mendian buelta. Krema eman da jarritzazue, masailak eta kopeta. Baserritarrek estimo dute, zetorriko zer gerta. Gaurtik aurrera ez dira joango Naparrora belarreta. Lehendik hemen bazen belarra egia esatekotan, baina Euskal Herri zati honetan beti euria gogotan. Orain ispilu hori jarrita hemen zuen herri hontan, bentaja ederra ekarriko du belarra ihartzekotan. Eguzkiak du bere senean beroa eta epela. Ta badakigu itzala baino askoz hobea dela. Hemen kanbio klimatikoa etorriko zaigu bela. Entzun baitegu zisneak ere ia etorri direla. Hemen azaldu dira zisneak, bai pantanoko neurrian. Izar bat ere handia soka zeukala gerrian. Zuen herrian ta mezketan zabiltzate alegrian. Ez omen daude horren kontentu Zaldibiako herria. Zaldibitarra gasarretaz esango du alegiak. Gain honetara etorri dira euren adornun erdiak. Amezketako eskulturak ezenolako indiriak. Lehenago ere Fernando Zarrak buruan zituen txoriak. Ai alegiko rotonda horrek, grazi pixkat bazeraman, baina egunez desagertu zen, ni hor
hortara ninderaman. Zesa erakala esaten du, eunez da gauez eraman. Nik uste hori izaten zela, ataunen eta zeaman. Esaera da hain zarra baino ez zaitezela engaina. Gorritin ere lapurtzen dute, zegamaldean aina. Abaltziketan ta mezketan azaparrare bikaina. Hemen lapurrak tanean daude, famaguk daukagu baina. Kulpante denak bai, baino fama norbaiti jarri beharra. Baino aizue gertatu dena iruditzen zait eharra. Buru gainean jarri diote zisnea edo antzarra. Aurki da berriz berso kantari Fernando Amezketarra. Behin parrandatik etxerakoan bidean zenbat problema. Bi urrikeri batzuk eginez konpondu liteke dena. Nei gauza honek ez dit ematen ez tristura eta ez pena. Oraindik ere bizirik dago gazten irudimena. Arrazoi duzu lepoa dugu gaur pantailan tolestua. Eta oraindik gaztea dago pikardian babestua. Gaur konfidantzan gauden ezkero ez da hain gauza estua. Bi urrikeri hori eindunak altxa dezala eskua. Isili geldituko da ez baita inun ageri. Egunen zehar izkutatuta eta gauean azari. Zisneta argi-argita zisne eskinatan ibiltari. Lehen saio hau eskaintzen diot alegiko udalari. Naizta zisnea Amezketara eraman lapur zangoak. Herri hontakoa izango zen, ez dira beti hangoak. Zeizarra ona ekarri zuen, lagun gauak ta lambroak. Urtarrilean ona etortzeko hiru errege magoak. Hiru errege gizan balira gelditzen nitzen lasaio. Olen zeroa izan ziteken, obestela ze arraio. Mari Domingin izan ziteken edo aingeruak naio. Rotonda baten zisnek jartzea zenio gurritzen zaio. Baina rotonda beti ez baita belarra ta zementua. Estalpeontara ekarri nahi dut nik nire argumentua.
Atzeko leio hortan iaztiko naze fundamentua. Izarra ekarri duzue baina nundago naximentua. Gainen izar bat ipintzen zuten, eta azpian lastoa. Etorri gera ta eraman dugu, egundainoko sustoa. Jesus Maria ta Jose jaunak pasa zuten arrastoa. Bakar-bakarrik jarri dituzte hiri eta astoa. Eta pentsatzen ari nintzen ni, aizu beldia maitea. Irudimena gustatzen baitzait pixka batera egitea. Herri honetan uniberso bat erresa da egitea. Adurren langan izarra dago ta hemen satelitea. Unibersoa haundia dala, haundia bezin sanoa. Adurren langan dago izarra, egin diguzu planoa. Satelitea darra jotzen edo jotzen organoa. Beraz jendeak esan dezala nundagon martzianoa. Ni martziano jarri nahi nauzu, hau da nire akabera. Hortan bioke antza pixka bat dugu gutxi gora bera. Zu satelitetan ni ilargi bat naiz neure arabera. Batzutan nago ilargi bete, beste batzutan hilbera. Beti izar bat izan zerazu, ta egoten naiz harri zen. Iparrizarra izan zintezke, ala pensatzen nahi nintzen. Izarrak berriz unibersoan nola zareten ibiltzen. Burun atzera begiratuta ari zera ilargizen. Ni ilargitzen ari naizela, goia dut dena itute. Baina begira beste modura badaukatzen bait bertute. Planeta banintz nintzake Marte, ni behintzat ala dut uste. Nigana askok etorri nahi du, eta gutxik lortzen dute. Beraz bidean gelditu oida iritsi naita mordoa. Baina alare esango dizut, ta segiko det lengoa. Urte askotan nizan bainaiz du ontako kalboa. Beste bi urte pasa ezkero gauza kanbiatukoa. Bi urte barruko kagaitezen, ordainduko aldut larrutik. Baina hasi naiz imaginatzen kantatu duzun ordutik. Ez dut izango bate penatik,
ez dut izango errutik, baldin banoa zurean zartzen, kanpotik eta barrutik. Joango zaizkizu hile gehienak, irtengo dira ospelak. Ikusgai daude zure azalan, brilluak dauzkan eskelak. Denborarekin aldatzen dira gizonezkoen papelak, baina ordune launduko dizu Nafarroako txapelak. Bi urte barru gelditzen banaiz ilargi baten antzeko, nola gogoa izango dudan pixka bat kanbiatzeko. Dirua ere badut bankuan Turkiara joateko, petxu eta ipurdin badet kalparrak trasplantea egiteko. Beraz Julio joango gera Turkialdera korrikan, 600.000 euro hartuta irriparrea patrikan. Zuk bizkarrean omen daukazunik pixka bat badet tripan, benga lagun ogartuko aldegu kafetxo bat eguzkitan. Kafea hartu nahi baina tabernak itxita, Elkartera goaze gutxika. ez herriko ostatuai eiogun bisita. Norbait etorriko da lapikoi eutxita, elkartetik ekarri behar omen dute. Beraz goazen ostatura mesede genuke. Sakarina herrian izate alde zuten, Ostatua itxi dela ez dira bi urte, abenduan 22an omen zuten itxi. nunbait ezin zioten ekonomi eutxi. Kandidato berririk ez alda iritsi, Okan asko eiten dute baino gastu gutxi. Diru eutzi behar da herriko tabernan, hauek hartu bai baina gutxi eman. nunbait ez zuten izan kajea aukeran. Egia den edo ez den norberak antzeman, baina taberna gabea da gauza tristea. Oso zaila izaten da humorei eustea, Barrarik ez bada nola umore piztea. ez da ala izango dirudi txistea, baina irikiko da aurki besteren bat. Bai zeren herri honetan badaude aukera, Lehenago entzun ditut horrelako erak, beraz goazen ara hartu dezagun kafe bat.
Itxita dute atea eta itxia dute agenda. Euskal Herriko herri askotan gauza bera gertatzen da. Ez dakit zer den gaur gizarteak, beti jotzen duna handira. Joaten garen fabriketara, joaten garen hirira. Etor ninteke abaltzizketa bezelaxe gorritira. Behin taberna bat isten denean, gauza asko isten dira. Erreleboak lan egiteko gogo gutxi du agian, baina herriak egoten dira ostatu baten premian. Aldamenean eskola dago gelditzen da gerian, aizen bat gauza ikasi leizken ezkerren da eskubian. Ezker eskubi nola dauden bi alde hoiek uztartuan. Ostatu batek ze funtzio dun, ni ez nago ahaztuan. Zenbat hizketa, zenbat histori, zenbat aldizan tratuan. Guk ere elkarrez autu gendun, lakuntzako ostatuan. Arrazoi dezu zuzena gendun, hemen esan dezun hitza. Barra ondoan 11 kontu, historietan baldintza. Barra ondoan hasi liteke edo bukatu bizitza. Zenbat soltero gehiago geunden, barra igizan ez balizan. Baina penak ta penak zer gabiltz, jende aurrean pilatzen. Soluzioa behar da zerbait astean korapilatzen. Ostaturik ez duen herriak nola ez duen brillatzen. Ze iruditzen hasten bagara kandidatoak bilatzen. Voluntario gala. Jarri jo lanak. Nere ustetan aukeratzen dut, nik kandidato bakarra. Alkatea izan liteke horretarako eharra. Kafearekin ikusi dugu pulsoare ez du txarra. Ta aspaldian ikusten diot agendarin txamarra. Kandidato jon izan liteke hemen garbi hitz eginez. Gaur ere nola ikusi dugun kafekin zerbait eginez. Bai baina bera ipintzen bada, bizi ez dadin esprinez. Moto txiki bat jarri beharko zeniokete gutxinez. Gaztea data sasoiko dago, zenbat kontuta umore. Gainera biak ibiltzen ditu basota ordenadore. Mitin politak eman lizazke balioko du gerore. Taberna ez da leku txarrena,
Antxumeak saltzeko Baina tabernan, ta baserrian, berdinez baita ernatzen. Barratzean jarri zaitean, ukalondoak bermatzen. Gogoa duzu langile zara, beraz hasi tabernatzen. Zuke gainera ohitura dezu, ganadua gobernatzen. Baina agian gelditu leike egun guztian erdizkan. Egia esan 8 orduan horrezin leiken irristan. Bada beste bat gizon bizkorra eta hizketan artista. Entzuna daukat jubilau dala herri hontako taxista. Alkatea uztagun pakean, hobe hauek antzia. Hoxe marikek arditzake guretzako sustantzia. Barratzean izanagatik gogoak eta antxiak. Ez dira berdin ostatuko eta taxi baten ganantzia. Ez dira berdin ostatuko eta taxi baten ganantzia. Baina pilanak egin lizazke horretan nago seguru. Kamarerore ibiliko da aulanean buruz buru. Taxia ere bertan aparkau, naiz izan 1000 apuru. Eta haundia biltzen duena etxera eramango du. Eta haundia biltzen duena etxera eramango du. Baina barkatu Joxe Mari hau izan leike arriskutsu. Zeren tabernan ipintzen bada pentsatzeko gota pultsu. Nola 4 aldiz pentsatuko dun ematekotan 2 pausu. Kafe beroa eskatutare epela edango duzu. Kafe beroa eskatutare epela edango duzu. Beste bat igual bilatuko det, urtek 60 inguru. Ez da bertako tipoa baina danok ezagutzen dugu. Antxon laguna hemen daukagu, hain zintzo eta hain seguru. Kaferik ez du etako baino grabatu bai egingo du. Kaferik ez du etako baino grabatu bai egingo du. Neri irudi bat etorri zait, burua hasiz galdean. Nola kamara protekzio bat beti daukazun aldean. Kamarero ipintzen bazarazu hain modu debaldean. Kontu atera jarri behar dela barraren beste aldean. Kontu atera jarri behar dela barraren beste aldean. Alarman partez bera kamaran jarri liteke gainera. Ta Joxe Marik kliente danak emango ditu etxera. Alkate jauna barran daukagu, antxumekin batera. Gure ostatua zabalduko da hemendik hilabetera. Gure ostatua zabalduko da hemendik hilabetera.
Hemendik hilabetera beraz bada nahiko kontentua, baina ez dakit ni hasi bainaiz gaur aztertzen momentua. Nola Jon Jose Marita, Antton kamara instrumentua, nik uste ostatuan behar dela Lutxiren fundamentua. Nik uste ostatuan behar dela Lutxiren fundamentua. Arrazoi dezu idea hori ez tegu izan presente. Lutxi lanean ohituta dago eta gainera dezente. Negozioa eramango du indarrean eta tente. Lana beste egingo dute zu jarri zaite gerente. Lana beste egingo dute zu jarri zaite gerente. Neire ongi iruditzen zait ba, beraz istagun tratua, gaur egunean aipatzen dela beti patriarkatua. Ein dezatela lana hiruok, ein bezatelan altua, eta zuk diruak manejatu oida matriarkatua. Eta zuk diruak manejatu oida matriarkatua.